Azalten txiki balenengo, enuen protagonismoa edena zena eta orduan enuen larregi luzatu nahi, eta 6 bertso ekarri ditut, argia astekarian argitatu zirenak, justo zuetena bukatu eta gutxira, galderak dira denak, baina uste dut batzutan aurrera egiteko merezi duela atzera begiratzeak ere, zuentzako. Prozesuari buruz 11 galdera, nola eman zitzaion honi hasiera, preso bi hilda heldu zirela etxera, zergatik egin zuen orduan aurrera, orain berriz atzerantz egingo ote da. Zein eskakizunekin bete zen zerrenda, bete alda adostu eizuten agenda, justiziak zergatik ez du kendu benda, zalatzen alda dena, venga donde venga, inoren mina ere errez ikusten da. Goze greban zergatik hasi zen Iñaki, gure herriak zerbat dauzka 3 zati, guztia defendatu liteke legalki, Madrilen beharralda dena erabaki, horretaz Josu Jonen zerbait badaki. Zergatik autobusak berriro erreta, abizua ote zen arma lapurreta, ertzain etxea alda oraina noeta, zeinek agintzen die asteko kolpeka, hori alda bakea ta elkarrizketa. Desagertuko alda polbora usaia, serio nork hartuko du presoen gaia, lehenko bidetik berriz ezin alda zaia, bakerako zergatik da txarra garaia, noiz jarriko da martxan alderdien maia. Maian zenbat buru horren beste ahots, edo berri zanka bat edukiko du motz, eratu ez gaitezen ahoa bete hortz, galdera bakoitzari erantzuna zorrotz, bihotzari entzunez baina burua hotz.